Tira, ba, el duda gure konbidaua, lentsa guaitatu deltzuegu, trafiko arazoren bat edo beste euki dauela. Peio Txandiano, egunon, zelan zauz? Egunon, ondo. Arazoak errepidean. Bai, Bilbo beti goten dago izetan ala horako trafiko gehiago, eta, bueno, atzo berandu heldu ginen etxera, debatea eta gero, eta, bai, pixkate demora zestu atera gara eta gero trafikoarekin aurkitu gara. Imanol Pradalesek atzo jasandako erasoa protagonista izan zen, debate hori hasi baino ordu bat arinago. Telebistako eztabaidea hasi aurretik eta ostean beragas egoterik eukizendu horretaz berbaiteko? Bai, bai. Bueno, bari, eraso bat, inongo arman politikorik ez daukana. Eta hori, zorionez, bera ondo dago, debatean parte hartzeko aukera izan zuen, maikoa normaltasunez, zango nuke, eta, bueno, ba, zorionez, anekdota baten gelitu. Ez da baidea, zelan ikusi izan duen? Bueno, ni saiatu nintzen pixkat ez da baidea maia igotzen, ez? Ez da erreza beti. Ze formatoak asko maten du batzuen partetik behintza ba, espektakulorako edukizko debate baterako baino, ez? Eta zentzu hortan, ba, ez da batere erraza debate eraikitzaile bat sortzea. Bueno, gu gure partetik saiatu ginen, kanpaina hasieratik esan izan dugu, ba, debatearen maila igo egin behar dela, rigorea behar dela, aztertzeko orduan nolagoen herria, herri honek behar dituen aurrera bideak eta bar, eta hortan saiatu ginen, formatuak ematen dituen muga guztiekin. Proposamenetan oinarritutako alkarrizketak egiten gabiltz, orain jokatu gendu Imanol Pradalesegaz astelenean, atzo Andeka Larreagaz eta bihar Eneko Anduesaren Alderdi Sozialistaren txandea izango da, Anduesa jaunagaz beholantzik jokatuko dugu, baina horren aurretik. Eta hauteskunde kanpainan agertzea itxaroten zan duen? Bueno, beti daukazu sospetxa bat, ez? Ze, ia san, ba, ia patroi bada. Hauteskunde municipal eta foraletan, ba, lehengo webguneen kontu atera zen, gero zerren dena. Hauteskunde orokorren testu inguruan, kete bote txapote famosori izan genuen hemen. Eta orain ba beste kontu bat, ez? Nik uste ja konstante bat dela, patroi bat da, ez? Eta, bueno, ba, balio du, eztabaida zikintzeko, eta atentzioa beste nonbaitera bideratzeko. Nik uste dia 2024 garren urtean, ja, eta hori da, 12 urte desagertu zelarik, ez daukala inolako zentzurik alako debatetan egote hauteskunde kanpaina baten. Alanda be, galdera horretan Aimar Bretosek ANSR-ko kazetariak inautzun galdera horretan zuk erantzundakoaren ostean aitzuzenke baten bat atxekabetuta edo minduta sentidutea? Bai, bai, posible da. Baina jende asko dago atxekabetuta edo minduta beste hainbat arrazoien gaitik, ez? Adibidez, gaur badago barne ministro bat Espainian, ba, torturen gatik zigortu izan dena, eta hemen milaka torturatu daude, biktima, ez? Eta hori, ba, atxekabea sentitzeko modu bat, bere bada, ez? Baina nik guztut guk horren gainetik saiatu garela ariketa eraikitzaile bat egiten, ez? Ze hemen eraiki behar da memoria plural bat, eta horretarako eskuzabaltasuna behar da. Eta guk hortan jardun dugu, ez? Beti ere erantzukizun guztiarekin, gure partetik dagoena egiteko beti prest, ez? Nik uste dut hau badela gai bat, aski sensiblea eta importantea, herri honentzat, da, biziki izan eraikuntza, ateratzeko hauteskunde testu ingurutik, ez? Hauteskunde testu inguruetan halako gaiak erabiltzen dira interes elektoralengatik eta ez bestelako interes batzuengatik. Eta nik uste dut orain ere nabarmena dela. Ze, bueno, egon daiteke eztabaida bat eta eztabaida man daiteke, ez? Merito Manzanas terrorismoaren biktima da. Bueno, ba, eztabaida halako eztabaidak eman daitezke, ez? Baina beste pausa batekin eman beharko liateke, ez? Eta orduan nik uste dut herri honen historia konplexuagoa dela eta horrek ere behar duela bestelako begirada bat, begirada eraikitzaile bat eta iraganari begiratu egin behar zaio eta iraganeko horri guztiak irakurri behar dira banan-banan etorkizuna eraikitzeko, ez? Baina hori egin behar da modu eraikitzaile baten eta denok daukagu zerbait eskaintzeko hor. Hau ez da soilik norabide bakarrean egin beharreko zerbait, ez? Nik uste dut iragan ziklo hortan, ba, eragile ezberdinak egon zirela tartean
violentzia mota ezberdinak egon zirela, eta ordan egin behar dela eraikuntza poliedriko bat, eta gu horretarako beti on gara prest, ez? Eta mendik aurrera ere preste ongo gara. Egin daigun berba orain bai proposamenei buruz. Osasunari buruz berbaz hasiko gara. Osakidetzako lehen arretako plantilea 110 handitu gura duzuelako. Zeintzuk neurri zehatz proposatzen dozu ez horretarako? Bueno, nik uste dut lehenko eta behin egin behar dela egonkortu plantilla. Daukagun lehenko erronka da plantilla egonkortza ze gaur egun behinbeinekotasuna dago 144. Eta hori da Osakidetzan lan baldintzen kaskartzearen arrazoi nagusietako bat, ez? Badago plantilla struktural bat, badago plantilla funtzional bat, eta hor dago, ba, gorabehera handi bat, eta ondorioz, ba, gaur dabiltza batez ere lehen arretan medikuak eta erizainak oso denbora gutxiko ordezkapenak egiten, ez? Horrek ekiditen duena da longitudinalidadea, ez? Hau da, ekipoek, mediko ekipoek hartatu alizatea pazienteak modu iraunkorrean denboran, ez? Eta horrek inpaktu zuzen badauka kalitatearekin eta bizi itxaropenarekin badaude ikerketa goria adierazten dutenak, ez? Beraz, hori da bat. Eta bestea da. Eskaini behar dira karrera profesional erakargarriak. Eta horretarako nik uste dut gakoa dela asistentzia sanitarioa, formazioa eta ikerketa bateragarri egitea araubidez. Ze azkenen urteetan jende askok egin du alde Osakidetzatik eta erakarri egin behar da hori jende hori guztia. Eta hori ez dagoen batetik bestera egiten. Nik uste dut hau ere esan egin behar dela. Arazo honen konponbidea ez dagoen batetik bestera. Dago personal politika berri iraunkor bat denboran mantentzen. Eta horretarako behar da politika argi bat, planteatuko dituena karrera profesional erakargarriak, ba, jende hori guztia poliki-poliki bueltatu da den Osakidetzara. Atzoko telebistako eztabaidan momentu baten esan zendun Osakidetzako lan eskaintza publikoak kontrolau behar dirala. Arlo horretan sozerren faltea igerri dozu? Bueno, egon dira kasu zango nuke iruzur kasuak eta dimisioak tarteko. Eta egonda kasuak zeinetan jendea aurkeztu opeetara aurreko opea resolbitu gabe. Hau da, jakin gabe aurreko opea aprobatu zuen ala ez. Bueno, hor nabarmena da kudeaketa eskas bat egon dela, ez? Hor badago kudeaketa txar bat nabarmena dela, ez? Nola ez diren opeak resolbitzen eta nola konbokatzen dien ope berriak aurreko resolbitu gabe, ez? Eta hor bai hor egon bada kontrol bat, ez? Kontrolaren inguruan asko bizkat hitz egin dugu egunotan, ez? Administrazio publikoak gauza batzuk kontrolatu egin behar ditu. Kontrolatu behar du zerbitzu publikoa ematen dela ondo, kalitatez, eskubideak bermatzen direla, eta bar. Eta kasu honetan, ba, kontrol, opioetan egon da deskontrola, nabarmena. Egin daigun berba gaztei buruz. Gaztei begirako belaunaldien arteko justizia bermatzeko legea proposatzen dau EH Bilduk. Zer da hori? Ese helburu daukaz lege horrek zer lortu gura dozue eta zeintzuk bitarteko erabilita? Bueno, ba, lege hori lehen aldiz martxan jarri zen Galesen. Orain dela 4 urte eta esperientzia emankorra izan da. Egin da lehen balorazio bat eta esperientzia emankorra izan da. Zer da lege hori finean? Ba, lege horrek esan nahi duena da, gazteak egin behar diela gaur hartzen ari den erabaki politikoen parte. Zergaitik, gaur hartzen ari garen hainbat erabaki politikok baldintzatu dituztelako beraien bizitzak etorkizunean, ez? Eta beraz, ari garelako etorkizuna hipotekatzen gaurko erabakiekin. Dela politika klimatikoekin, eta bestelako erabakiekin, ez? Transformazio handiak bizi ditugu, erabaki handiak hartu beharko dira, gaur hartu behar dira erabaki horiek eta oso azkar, segurazki, baina dira epe luzeko edo epe luzearen garapena baldintzatu dituzten erabakiak. Eta beraz, gazteak egin behar ditugu erabaki horien partez. Bueno, hor planteatzen da komisionado bat, figura bat, nolabait gazteen ahotsa bideratzeko politika publikoen diseinura, eta nolai gobernantza eredu bat, ba, benamaldi gazteak ingo dituena erabaki horien parte. Kontziliazioa betzeko proposamenei buruz, berba egiten genduan, beremeriki astelenean, Imanol Paralesek neurri batzuk aitatzen euskusan, arlo horretan kontziliazioari begira, EH Bilduren proposamena zein izango litzateke? Bueno, hor, neurri koiuntural desberdinak hartu daitezke, ez? Baina badago neurri egiturazko bat. Kontziliazioa posible egiteko heldu behar zaio zaintzari.
ze gaur zaintza lanen karga neurri handi baten emakumeen ba, emakumeengan erortzen da. Eta ondorioz, ba hor sortzen da bereizkeria bat. Eta emakume galtze dute bakarra profesionala garatzeko aukera, galtze dituzte baliabide ekonomikoa, karrakala ekonomikoa sortzen da eta bar. Hor badago egiturazkoa den errealitate bat. Eta beraz heldua zaio horri. Zaintza kolektibizatu eta duintzeari eta emakumeen zama izatetik ba, kolektibizatzera, ez pasabara. Eta hori gauza asko da. Denok hitz egiten dugu hortaz. Zaintzaren paktu batez eta zaintzak erdigune jartzeaz eta bar, ez? Baina nik uste dut erreparatu behar diogula ondo horrek ze esan nahi duen. Ze horrek bestea beste esan nahi du egungo gizarte zerbitzuen eraldaketa struktural bat. Gaurko gizarte zerbitzuen kartera da kartera zabal bat, baina atomizatuta eta eskala instituzioa ezberdinetan banatuta. Eta gainera herrialdeen artean daude inikitate handiak. Gizarte zerbitzuen legea ez da garatu behar beste. Beraz gaur zaintza lanak ez dira eskubidea aitortu bat eta bide bat dago egiteke izugarri handia. Kontutan hartu behar duguna da, benetan baldin bagoaz zaintzak duinduta kolektibizatzera eta benetan bagoaz zaintza sistema publiko komunitario batera, horrek eskatuko duela aberastasunaren banaketan handi bat. Ze hori litzateke ongizate estatuari edo bai, ongizate egiturari laugarren hanka bat gehitzea. Horrek esan nahi duen guztiarekin. Eta horretarako, ba, dirua behar da, baliabide ekonomikoak behar dira, ez. Nik uste dut, datozen lau urteak izan behar diela, zaintza sistema publiko komunitario horren oinarriak jartzeko momentua. Hau da, ordenatu behar da sistema, modu baten, ze norbaitek zaintza problema bat edo zaintza behar bat baldin badu, izango duen administrazioaren publikoaren partetik ibilbide bat. Osasun gintzan gertatzen demezala, nik arazo bat baldin badukat, osasun arazo bat, badukat, medikoek abezera bat. Ba, noa, berain gana, lehen diagnostiko bat egiten dit, eta gero, deribatzen nau, ba, arazo hori larria bada, edo estelako tratamentu bat behar badu, ba, espezialisten gana, eta bar, ez. Hori ez da gertatzen, zaintza behar badukazunean. Zuk zaintza behar bat baldin badukazu, ez dakizu, nora jo, ez daukazu administrazioaren partetik ibilbide bat. Eta ondorioz, jendeak, ba, bilatzen ditu, aukera, ba, bere kabuz, eta horrek sortzen du ekonomia bat, lan baldintza oso prekarioekin, beti ere oso feminizatua den ekonomia azpiko ekonomia bat, eta bar, ez? Beraz, nolabai litzateke ideia, osakitzaren parekoa den egitura publiko bat sortzea zaintzei dagokionez. Hori, erreforma struktural bada, horrek aberastasunen banaketa berri bat eskatzen du, baina nik uste dut datozen lau urteetan oinarria jarri behar diela horretarako. Egin daigun berba orain industriari buruz. Enpresa handien izen ezagunek urten dabe, hauteskunde kanpainan, baina enpresa ertain eta txikien herrialdea da, kasu honetan Euskal Autonomia Erkidegoa, autonomoei begira, enpresa txiki eta ertainei begira, EH Bilduk, zer proposamen dauka? Bueno, enpresa ertain eta txikiek baduzkate izugarrizko erronkak datozen urteetan. Ze jauzi teknologiko handi bat gertatu da. Eta enpresa handiek, bueno, bauzkate, baldintzak, baliabideak, ez? Nolabait berrikuntza teknologikoaren arora gehitzeko eta aldaketa egiteko produzio sisteman, antolaketan, gestio ereduetan, komerzializazio prozesuetan, eta bar, ez? Eta kasu askotan, enpresa ertain txikiek, ez daukate aukera hori, ez? Beraz, hor egon behar da, laguntza publiko bat. Egon behar da, sektore publikoaren parte hartze sendo bat, ez? Horregaitik izaten duguk, behar dugula industria politika proaktibo bat. Industria politika bat, kasu honetan adibidez, enpresa ertain txiki lagunduko diena behar dituzten berrikuntza prozesu horiek egiten. Eta nola egin beharko dute hori, ba, segurazki, bilatu beharko dira, berain arteko elkarlanak, sinergiak, hainbat prozesutan, prozesu komertzialetan, adibidez, edo nazioartekotze prozesuetan elkarrekin joan daitezen, ez? Eta bideratu egin beharko dira. Eta bar, nik uste dut hor, garapen agentziek bete dezaketela rol importante bat. Baina hor ere, badauzkagu desberdinkeri handiak, ez? Hiru herrialdetan. Nik uste dut Gipuzkoa badagoela eredu bat, nolabait, garapen agentzia batzuk konsolidatu samarrak, nahiz eta eskualde bakoitzan errealitate desberdina den, eta Bizkaian errealitatean ikustu beste bat dela, hemen gobe argintzek eta uste dut ez daukatela paper importanteri garapen ekonomikoan eta garapen endogenoan, ez? Ba, ez zailako importantziarik eman. Nik uste dut Gipuzkoa badela lurralde bat, zeinak daukan industria bat errotuagoa, ez? Enpresa ertain, familiar,
enpresa sozial, ekonomia sozialeko enpresen presentzia handiagoa dago, lurralden errotuagoa den ehun industrial badokagu bertan, eta horrek ematen du aukera, ba, bueno, garapen agentzien bitartez, ba, nolabait, ba, garapen ekonomikoan, ba, bultzatzeko eta elkarlanerako, ez? Bizkaian gehiago da enpresa handie, Bizkaia gehiago da enpresa handien territorio bat, atzerriko kapitala presentzia handiagoa dauka, eta hemen garapen endogenoari etzaio halako pisurik eman. Eta gaur egun behargintzak ez dira, nik uste dut, garapen ekonomikorako tresna funtzionalak, ez? Baina nik uste dut, hor badagoela lan bat estrategikoa dena. Zebestela, geldituko gara enpresa ertain txikirik gabe. Zebestea beste daukagun arazotako bada relego falta. Eta ordan hor, ba, behar dira, adibidez, langileek enpresa hoien jabetza eskuratzeko eta ondorioz enpresa hoiek bertan mantentzeko, ba, politikak eta hortarako proposamen ezberdinak egin ditugu ere. Aurrekoan esan zendun, independentistea sareala, baina esabizala momentu honetan independentzia planteetan. Zelako estatus politiko barria proposatzen duzu? Bueno, ez da berria orain gu planteatzen dugun estatus politikoa. Ze 2018an ja adostasun batea itxi ginen EAJ-arekin eta baita Podemosekin atal batzuetan, ez? Eta hor nolabai planteatzen da EAEren, hiru herrialde hauen, autonomia erkidegonen eta estatuen arteko berdinen arteko harreman bat, ez? Zan dezagun harreman konfederal moduko bat edo. Non aitortzen zaigun nazio gisa eta jasotzen dugun botere maila bat gaur egun daukaguna baina handiagoa, kompetentzia esklusiboak hainbat ataletan, ba, behar ditugun politika publikoak egiteko, ez? Eta gero badaukagu berme sistema bat gaur egun ez daukaguna. Ze azkeneko 40 urteetan bi gauza gertatu dira Gernikako estatutuarekin, bat ez dela bete eta orain bete gabe dago eta ez dago aurreikuspenik beteko denik, egia esan, datozen urteetan, eta bi egon da involuzio bat eta egin da gutxitu gure autogobernua, ez? Egin da kamustu hainbat ataletan gure autogobernua. Beraz, hor behar da, berme sistema bat benetako aldebikotasun efektibo bat planteatuko duena, ez? Hori gutxienik. Eta nik uste dut horretarako ba, aukera badaukagula. Ze, bueno, oinarri eta printzipioak hor daude adostuta, nik uste dut EAJ-ak eta guk antzerako gauzak esaten ditugula. Ezker konfederala deitzen den hori ere, ikustu batu daitekela akordira, eta beraz, geundeke, bagian, izan gitezke, 60 parlamentari, 75-tik, alako, estatus politiko baten aldeko, hori, baino, zeharkakotasun transversalidade handiagorik, ez da inoiz existitu herriaren historia moderna, beraz, orain ez bada noiz. Amaitzeko eta labur-labur erantzute askartuko neuzkizu. Euskereari jaokonean epaitegietako hizkuntza eskabideen kontrako epaiak eta erabilere handitzeko premina dagoz. Hizkuntza politikan, orain arte egin danetik harago, zer egin leitekea? Momentua dela Euskaren lege berri baten planteamendua mai gaina jartzeko. Hizkuntza politikak gustu eta hainbat ataletan agortuak daudela eta behar dugula jauzi kualitatibo bat. Horren inguruan hitz egin bardala sai, baina ni gustu momentua dela. Besteak beste ere, esan duzun bezala, badagoelako eraso bat epaitegitatik ja gure Euskaren legea bera eta bere printzipio juridikoak auzitan jarri dituena. Eta beraz behar dugu araubide berri bat blindatuko gaituena eta 21. mendean behar ditugun hizkuntza politika egiteko aterki legala emango diguna. Papeio Txandiano, Euskal Herria Bilduko lehendakari gaia, eskerrik asko gaur geurean egotearren eta egun hona igaro. Mi esker zuei. Goizeko 9 izan dira, ontxe, entzun duzu esanak eta gure aldetik entzule.